Banoa? Vale. Ongi etorriak osasuntsu eta pozik programako beste atal batera. Gaurkoan, gorputzaren pisuaren kontrolari buruz arituko gara. Eta horretarako Maite Lazkano dugu gurekin erizaina dena. Maite, ongi etorri. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ni ongi. Ongi. Zu? Ongi, pixkat beroarekin, orain hasi da. Beroa. Baina, bueno, guazen gure gaira. Gorputz pisuaren kontrola. Batzutan obsesionatzen gara, gorputzaren pisuarekin. Baina bai egia dela, gauza batzuk igual argi izan behar ditugula, gai honen inguruan edo hitz egiteko, Alde batetik, hitz egiten da, ariketa fisikoa egin behar dugula, eta kardioa eta indarra uztartu. Gero baita ere bezaletik, elikadura orekatu bat izan, lo ondo egin, edo ordu desente batzuk egin, hori metabolismoarekin irudi daukala zerikusia. Eta guzti honekin, lehenengo galdera izango da, zergatik uztartu behar ditugu, hori kirola egiterakoan, kardioa eta indarra, zergatik dira biak garrantzitsuak, eta ez bakarri ibiltzera ordu bat joatea. Vale. Azkenean, gure organismoak behar ditu lanketa ezberdinak. Eta kardioa esaten dugunean bada gure fisikoa lantzeko, ez gehien bat fisikoa lantzeko, baizik eta gure sistema lantzeko. Bai, arnasa ondo egiteko, gure bihotza ondo funtzionatzeko, egiten da kardioa. Eta hori gehien bat. Eta gero indarra da gehiago, gure zurrak sendo mantentzeko, gu indarra hartzeko, behar da indarra lantzea. Eta orduan hori izango zen pixkat, ezberdintasuna, bai. Gauza bat bada, gure sistema barrukoa dena ondoi hartzeko, eta bestea izango zen indarra eta sendotasuna hartzeko. Eta kardio diogunean, ibiltzea ere kardioa da, edo azkar ibili behar dugu, edo... Ez, hemen pixkat da ambigua zen, ibiltzea bai da kardioa, baina, ibiltzea igual, 20 urte duen neska batentzako, igual ibiltzea ez da kardio egokiena. Igual, egin behar du korrika, edo joan behar egin behar du kirol gehiago, esan beharko... Kaina gehiago. Kaina gehiago, hori da. Eta igual, pertsona heldu batentzako, igual ordu bat egunean ibiltzea, jada ariketa kardioa. Eta zergatik adibidez, baita ere, nik uste badagoela kontzeptu bat, igual adineko jendearen artean, igual joaten direla ibiltzera, eta joaten dira, piztenera pixkatek ere egitera, baina bai, indarraena igual ez dute hainbeste lantzen. Eta zergatik da haientzako baita ere oso garrantzitsua? Hori gertatzen da, niri gertatzen zait asko ospitalean paziente asko, ditugu paziente heldu asko, eta ikusten da, esate galdetzen diezu, eta ze kirola egiten duzu edo, ze egiten duzu egunean. Eta, ibili igual ordu erdi bat. Eta beti ikusten da masa muskularra gutxi dutela, edo galdu dutela. Eta gainera, ospitalean edo izaten baldin baduzu gaixotasunen bat, galtzen duzu masa muskular pila bat. Eta orduan behar da. Masa muskularra da super garrantzitsua, eta jende helduarentzat da osa nahitaezkoa. Eta gero, elikaduraren inguruan zer esan nahi dugu elikadura orekatu eta osasuntsu batez hitz egiten dugunean? Esaten dutena dieta mediterraneoa, adituek diote, bada plater bat, beti ikusten duguna, bada pixkat barazkiak, edo fruta freskoa, normalean barazkiak, gero daukagu zati bat proteina, izango zen arraina, edo haragia, eta gero bestalde batetik zereal integralak, izango zen pixkat gluzidoak, lipidoak, eta proteinak pixkat hartzea, ekilibrio bat. Gero badaude dieta mota asko, eta bakoitzak sartzen ditu igual vegetalagoagoak, beste batzuk integralak. Integrala da oso importantea
elikagaiak integralak izatea, baina hori pizkat, pues, horika egitea. Bai, zagian, baita ere proteina adibidez, ez baldin bauzu iguala haragia edo jaten izan daiteke Legumreak. hori da, ez? Bai. Eta txitxirioak eta... Txitxirioak eta bar badute proteina baino vegetala. Hori. Ez baduzu jaten proteina, animale proteina, pues, hartu dezakezu barazkietatik, bai. Ez, edo... Baino, gainera, esaten da, vegetaletan jatorria duten elikagaiak eta proteinak direla oso onak, oso osasuntsuak. Beti diote, ez? Bai. Astean behintzat bitan edo jan behar dut. Jan behar da, bai. Eta gero, kantitatei dagokionez, pisuaren kontrolari buruz erreparatuta, claro, nik imaginatzen dut, ez da izango berdina pertsona batentzat edo bestearentzat kantitatea, ez? Ez. Osea, badaude faktore asko, pisua adibidez, pues, da berdina pisu gutxi duen pertsona batek eta pisu handia duen pertsona batek jaten duena. Hori, klaro dago, gero ere, pues, adina. Pues, adibidez, gazte bat, pues, badauka metabolismoa azeleratuago bat, eta behar du jan gehiago, heldu bat baino, edo adineko pertsona bat baino, zen haiek ja, pues, badute metabolismoa ja, pues, paratuagoa, ez? Más en stand-by. Gero, pues, ere bai, pues, kirola, egiten baduzu kirola, behar duzu, pues, janari gehiago, kantitate gehiago. Eta, hori, faktore horiek kontuan izan behar dira. Gero, metabolismoa hitz egiten dugunean, zer da gure metabolismoa? Edo... Gure metabolismoa da, azkenean, pues, gu erretzen dugun, ez, energia lortzeko behar dugun... denbora edo... Denbora, bai, azkenean, gure organismoan dagoen prozesu bat dagoena beti. Orduan, egunean zehar daukagun metabolismo bat, eta gero adibidez gauean badugu beste bat, dela basala, metabolismo basala. Eta adibidez, ondo lo egitea garrantzitsua da gure metabolismoarentzako. Hori zen urreko galdera, ez? Ze erlazio dago, ez? Pisuaren kontrolean, loa eta metabolismoaren artean, ze diote lo kantitate desente egin behar dugula, pisuare kontrolpean izateko. Bai, zen, hau da pixkat zaila esplikatzen, baina bai, pues azkenean gu lo egiten dugunean, erretzen dugu elikagai o nutriente kantitate bat, gure organismoa dago lasai, orduan, pues azkenean prozesu hori aurrera eramateko, gure organismoa egon behar da lasai. Eta orduan, eta gainera ez bauzu lo ondo egiten, gero hurrengo egunean, pues, behar dituzu igual, gauan ez dituzun nutrienteak, eta bar, osea, da pixkat gauza bat nola rueda bat, ez? Bai. Gurpil bat, egiten baldin bauzu lo gaizki, gero badu ondorioak egunean, eta bar, eta gero gainera, azukreak eta insulina kontrolatzeko ere behar da lo ondo egitea, gero hurrengo egunean kontrolatuta izateko. Baita gertatzen zaigun, noiz behinka baita ere ez dugunean ongi lo egiten, hurrengo egunean mantendu ahal izateko erne eta energiarekin jaten dugula gehiago, ez? Claro, hori da. Hori da, azkenean ez baduzu ondo deskantsatzen gauean, horrengo egunean esnatzen zara eta zer behar duzu energia izateko? Janaria, eta gainera batzutan hori energia ematen digute janari... Claro, orduan, energia izateko behar duzu jaten baldin baduzu gehiago, zen ez duzu ondolo egin gauean, pues ja... Desoreka, hori da. Eta gero, ze gomendio eman aldiozu hori pisua galdu nahi duen pertsona bateri, baina modu osasuntsu batean egin nahi duen horreri, ez? Batutan igual, obsesionatzen gara, eta azten gara igual ayuno luzeak egiten. Edo nik zer egite, zer ez jaten, eta batean gero goze gaudenez pilo bat, nola? A ber, bueno, hau igual, gomendio hauek igual egin marko lituzke, pues, nutrizionista bat, baina bai, pues, a ber, ja da nik uste, jende asko obsesionatzen dela pisuarekin, ez? Eta nik uste, pues, egunerokotasunean izan behar duguna kontuan bada, pues, hori, esan duguna dieta bat izatea, ez? Pues, guzteitatik jatea,
modu oso zuntxuan, eta gero ere ariketa fisikoarekin interkalatzea. Osea, ezin duzu jan gutxi eta ez egin ariketa fisikorik, edo aldrebes, jan asko eta ere hasi erretzen edo gehiago, ez, izan behar da ekilibrio bat. Eta gero badago jendea egiten duena dela jateari utzi, eta hori ezin da. Osea, jendeak esaten dugu, noni pisoa galdu nahi dut, hasiko naiz jateari utzi uzten, eta ez. Osea, jan behar da, ayunoak onak dira batzutan, segun norentzako, eta ere izan behar dugu kontuan, ariketa fisikoa oso garrantzitsua dela. Eta orduan, bietan biak orekatu behar direla. Orduan, zein izan litzateke lehenengo pausu hori, ez? Osea, prozesu horretan zein da lehenengo pausua? Hau da, ni pisua kontrolatu nahi dut, edo pisuz jeitsi nahi dut, eta modu osasuntsu baten egin nahi dut. Zein da lehenengo urratsa? Hasteko, informazioa behar da. Azkenean, ez dakit bakoitzak bere etxean badu hezkuntza ezberdin bat, eta igual, adibidez, etxean ongi jaten dut, zen nire gurasoek erakutsi didate ondo jaten, baina igual jendeak ez dauka adimen hori. Orduan, hasteko, jakin edo kontzientzia izan zer den elikadura on bat izatea. Orduan, saiatu elikagai osasuntsuak direnak sartzen, edo aldatzen. Jate baldin badut asko, edo azukreatuak eta hauek asko edaten baldin badituzu, kendu, ekidin, eta gero kontuan izan, ariketa fisikoa ere sartu behar dela, edo saiatu behar dela sartzen. Igual, baita ere nutrizionistu baten laguntzarekin, ez? Bai. Askotan baita ere, igual, erratu izan zait edo ezagunen batekin, ez? Zu uste duzula ongi ari zarela jaten osasuntsu, eta konturatzen zara, ian ez, baduzula ezagitzen defizita, edo behar duzula hau gehiago jan, edo zera gutxiago, edo... Bai. Osea, azkenean nutrizionista batek, eramango dizu bide honetik, baina egia da, azkenean, dirua baldin baduzu, alduzu azala joan, edo horretan inbertitu, baina, igual, kontzientzia minimo bat izatea edo adimen minimo bat izatea horretan, igual garrantzitsua da. Ez dakit nondik, formatu alzaren. Bueno, orain, claro. Diote, adimen artifizialaren bitartez, ari dela jende asko... Seguro. Dietak eta hola bilatzen. Sartzen dira eta... Adibidez, baina kontuz. Osea, baditu gauza onak, baina ere baditu bere gauza txarrak. Eta nik uste dut horrekin ere jendeak obsesionatu egiten dela. Orduan, Bai, hori beti izan behar gara pixkat horretaz kontziente, ez? Ez dela izan behar gure erronka... Gure fijazioa... Edo, izan behar dela, hori, elikadura orekatu bat jatea, izatea eta ariketa fisikoa egitea, baina obsesiora ailegatu. Hori da. Eta beti laguntzaren, adituen laguntzaren. Eta adituen laguntza izanik, bai. Hori garrantzitsua ere. Mila esker, Maite, gaurko atalagatik. Eta horrela jarraituko dugu, osasuntsu jaten eta ariketa fisikoa egiten. Hori da. Gorputz pisuaren kontrolaren garrantzia osasun prebentiboan. Gorputz pisu osasungarrian mantentzea funtsezkoa da osasun prebentziorako, hau da, gaixotasunak saihesteko eta ongizatea bermatzeko. Hona hemen arrazoi nagusiak. Pisua kontrolatzea gaixotasun larria prebenitzen laguntzen du, hala nola obesitatea, diabetesa, bihotzeko gaitzak edo artrosia. Ariketa fisikoa eta elikadura orekatuarekin batera pisu egokian mantentziak energia gehiago eta bizi kalitatea hobea ematen du. Gorputz pisu orekatua izateak autoestimua eta osasun mentala hobetzen ditu, osotasunean ongizatea sustatuz. Gorputz pisuaren kontrola ez da estetika kontua bakarrik, osasunaren zaintzarako tresna garrantzitsua da.
Bueno, bertzalde, osasunerako funtsezko mikronutrienteak. Mikronutrienteak dira vitaminak eta mineralak. Hauek gure gorputzak ongi funtzionatzeko ezinbestekoak dira eta kantitate txikitan hartu behar ditugu, baina beharrezkoak dira gure gorputzean. Nondik lortzen ditugu mikronutriente hauek? Fruta eta barazkietatik batez ere. Hainbat koloretako, geroz eta kolore gehiago eduki gure platerean geroz eta vitamina eta mineral gehiago hartuko ditugu. Eta hauek fruta eta barazkietan daude gehien bat. Hauetariko batzuk, adibidez, A vitamina azenarioetan izaten dugu, C vitamina laranjetan adibidez, eta potasioa platanoan izaten aldugu. Gero frutu lehorrak eta haziak ere badituzte mikronutriente hauek, zinka eta magnesioa bezalako mineralak, eta defentsa sistemarentzat oso garrantzitsuak dira, eta magnesioak baita muskuloa errelaxatzeko eta atsedena hartzen laguntzen digu. Gero dugu D vitamina, oso garrantzitsua ere bai, gure ezurretarako eta immunitate sistemarako, eta hau lortzen dugu gehien bat eguzkizpietatik, baina badire elikagai batzuk ere ematen digutenak vitamina D hau. Eguzkitan 15-20 minutu egunero egonta, nahikoa izango genituen D vitamina hau lortzeko. Orden, gogoratu, elikagai freskoak, koloretsuak, geroz eta koloretsuago gure platera hobe, eta elikagai naturalak hautatzea da aukerarik hoberena. Honela gure gorputzari bizia eta defentsa sistema emango diogu, hobetuko dugu gure gorputzean. Bulgariar eskuata edo sentadilla bulgaroa egingo dugu. Ondo egiteko garrantzitsua da, lehenengo lurretik hastea. Jarriko dugu belauna lurrean edo akoltxatu baten gainean, eta jarriko dugu enpeinea akoltxatuaren gainean ere. Gero, karga, hasierako ariketetan beti jarriko dugu erdialdean, goblet posturan. Eta gero, belauna egongo da orkatilean baino pizka bat aurreratuagoa. Ez da justu hemen egongo, baizik eta pizka bat aurreratuagoa belauna. Hemendik orain gora eta behera kontrolatuta, ukitu arte eta gora berriz. Hanka bakarreko eskuatetarako transizio bikaina da horrela egitea lehenengo. Beti daukasulako estabilitatea lantzeko, beste atzeko apoioa eta lagundu egiten du horrek. Gero, karga nun jartzen dugun arabera, leku batuetan inzidituko dugu edo besteetan. Alboko kontrako aldean jartzen badugu, lan egingo dugu kore edo gluteoko estabilitatean. Ze eroriten gara alde honetara eta orduan estabilizatu behar dugu beste ipurmasaiarekin eta gure nukleoarekin. Aldiz, leku berean jartzen badugu, landuko dugu gehiago, indarra, jarriko dugu enfasira gehiago hankaren indarrean. Eta azten bagara karga igotzen, nukleoko oraindik exigentzia gehiago eskatuko diogu nukleoari. Hemen, edo buruz gainean, gainera zaten dugu sorbaldaren estabilitatea ere. Iskiotibialak landu eta gero, eta bikiak ere bai, atzeko hanka partea landu dugu osoa. Kuadrizepsa landuko dugu. Hau kuadrizepsa
aurreko partea da, hankaren aurreko partea, kate muskularraren aurreko partea. Orduan, kuadrizepsa 4 muskulu dira. Haiek iliako hezurretik ateratzen dira, batzuk eta besteak femuretik. Orduan, kuadrizepsa lantzeko erabiliko dugun materiala bi izan daiteke. Makila, suabeagoa izango da, masaje egiteko, edo tutua, beste modu batean egiten dugula eta. Jarri gaitezke, zoruan edo aulki batean eserita. Zoruan egonen bagara, erabili dezakegu berriz ere pareta, gure bizkarra zuzen egoteko, eta ez, hola, bestelaz, postura txarra izanen da eta gure gorputzarentzat ez da onuragarria izango. Gauza da, 4 zati dira kuadrizepsa. Orduan, landu dezakegu hemen aurretikan, 2 daudela eta albo batean edo bestean. Hori bai, belaun patologiaren bat baldin badaukagu, saiatuko gara belaunaren favorean egiten masajea, ez goruntza, bale? Hori lehenengoa. Bigarren partea, erabiliko dugu PVC tutua edo etxean daukagun tutua. Orduan, jarriko gara buruz bera. Irekiko dugu beste hanka, ezkerreko hanka adibidez, eta kuadrizepsaren beran masaje txikitxoa egin dezakegu. Behar dugu gure abdominalak kontaktuan izatea, bale? Zergaitik, bestela lumbareak barrura sartuko dira eta min gaitezke. Pixka bat sartu abdominalak, iliakoak izterretara hurbildu eta hortik aurrera masajea egin dezakegu. Ez baldin baditugu abdominalak kontrolpean izaten, bosu txikia edo kuxin bat jarri dezakegu sabelean. Hola, ez dugu lumbareak minduko. Hor geldituko gara eta minutu bat pasata gero jaitsi dezakegu pixka bat tutua eta beste lekuren batean jarri. Beti kontuan izan da, belaunean artikulazioa ez dugula ukitu behar. Bale, ariketa fisikoa regularki egitea, denok dakigu ona dela gorputzarentzat, ibiltzea, bizikletan ibiltzea, edo zein ekintza, ez? Gaur egun gainera irtenbide pila ditugu edo zein tokitan. Mendira joatea edo hirietan bizi garenok, ez? Edo zein kiroldegira joatea. Hori bai, izan behar du zerbait, noizbehinka egiten dena astean zehar eta obsesionatu gabe, bai, gaur egun ditugun beste arazoengatik. Baina, zentratzen baldin bagara benetan, ez? Kirolak duen funtzio horretan, estresaren kontrako erraminta oso ona da zergatik. Sortzen direlako hor neurotransmisore batzuk, bai, endorfinak deitzen direnak, eta horiek gure estresa jaisten dute, kortisolaren kontra egiten dutelako, ez? Ze gehiago dauka kirolak, gure autoirudia, ere hobetzen duela, fisikoki hobeto ikusten gara, beraz, gure autoestima ere hobetu egiten da, eta horrekin, ongizatea azkenean. Eta bukatzeko, esango nukena da, beti lotzen dugula kirola muskuluekin, baina ez dugu lotzen garunarekin. Eta ikusi izan dena da, ikasketa desberdinekin, gure garunak ere bai plastizitatea handiagoa lortzen duela. Azkenean, ohitu behar zarelako ariketa bat egitera, saiatu behar zarelako ariketa hori mantentzen naiz eta nekatuta egon, bilatzen aldituzulako alternatiba desberdinak kirola egiteko, eta kirolak berak eta sortzen dituen sustantzia horiek guztiek ere lan egiten dutelako hori, ez? Malgutasun hori lortzeko garunean. Eta horrek eragin zuzena dauka gure kontzientzian, gure memorian, kontzentrazio gaitasunean, eta bar. Eta azkenik esatea, loaren zikloan ere eragina duela. Geroz eta nekatuago fisikoki iritsi ohera, hobeto egingo dugu lo, ez? Batez ere gizarte moderno honetan, ez? Non burua uste gehienak
emozionalak edo arazoak konpontzekoak direnak, lanean asko aritzen garenak, baina fisikoki nekatzen ez garenak, eta orduan lo egiteko arazo gehiago ditugu. Kirolak, hortan lagunduko digu, nik uste ez horrela da, ez, asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.